Astea ekitaldiz eta bileraz beterik izan dugu. Astelehenean Unibaskeren kontseiluko bilera egin genuen, eta aurrekontua eta iazko kontuak onartu ziren, baina interesgarriena izan zen Unibaskeren nazioarteko egitaraua aurkeztu zigutela, oso egitarau importantea. Besteak beste, islatzen duelako Unibaskek Europan duen ospea. Astearte goizean Gobernu Kontseilua, ohi bezala, Gobernu Kontseilua egin genuen eta guk eraman genituen bi proposamen ikerketarako laguntzak emateko deialdiekin. Batean, ikertzaile gazteen lidergoa sustatzeko deialdi izan zen, eta €1.000.000 eta bestea unibertsitate eta enpresen arteko harremanak sustatzeko deialdia, hori €500.000 izan zen. Eta arratsaldez, astearte horretan, Bilboko Ingeniaritza Eskolako ikasle joan den ikasturtean bukatu zuten ikasleen tituluak, diplomak emateko ekitaldia ospatu genuen, eta ia 1.000 ikasle izan ziren diplomak eman genituenak. Oso zeremonia hunkigarriak izaten dira hauek eta oso politak. Biharamunean, asteazken goizean, Ikerbasqueren 2025ko txostena oroitidazkia aurkeztu genuen, eta aipatzekoa da batez ere, Ikerbasquek joan den urtean zeregin berriak hartu dituela bere gain, eta orain zientziarako fundaziotzat har daitekela eskubide osoarekin. Eta gero, nik nabarmendu nuen zein garrantzitsua izaten ari den Ikerbasque programaren bitartez etorri diren ikertzaile batzuen enpresak egiteko hartu duten bidea. Enpresak sortzeko. Ikerbasque ikertzaileen 10%ak sortu delako enpresaren bat.